eta Cervantesek seguru asko bazekien Bergara, Gipuzkoan dagoela eta ez Bizkaian. Halaber, frantses historiazale batek kontatzen digu bere memorioetan iparaldeko Bastidatik pasa dela, La Bastide Clarence. Eta hor ikusi du protestant edo kalvinista hartzai pastore bat. Eta berak idazten du frantsesez Jean de Lizarraga. Eta badakigu hoi Joanes Lizarraga zela. Eta frantses historiazale horrek idazten du, beraz, apaiz horrek testamentu berria, bai, itzuli zuela Joana Albrete Labriten manuz, hori Nafarroko erregina zelarik, eta itzuli zuela Anlange Bizkaiena. Aldiz, jaun horrek bazekien Bastida, iparaldeko Bastida, Nafarroan dagoela, Nafarroa berean, Baxenabaren, eta ez Bizkaian. Eta badakike, edo pentsatua duke, Lizarraga etzela Bilbo aldetik exotismo bila ibili, zeren, hor, inkisizioak sura gotako baitzuen. Beraz, Bizkaian, Euskalduna, Euskara, Xabieren ama hizkuntza Euskara. Eta beste, ez dut eramen, froga bat, ez dikta froga absolutua baina seinale bat badago. Bera, hil izan zen Txinako mugan. Eta berekin zuen moroi bat, mutil bat. Zeinek behitzakien gazteleraz eta portugesez. Eta hoi lekuko da, eta nago Xavier hitzerakoan mintzatu zela hizkuntza ez ezagun batean. Eta ez da sorgina izan behar asmatzeko, ama hizkuntzan erantzituela azken hitzak eta azken otoitzak, hots euskaraz. Eta norbaitek gauza horiek zalantzan emaiten baditu, edo jakintza gutikoa da, edo fede txarrekoa. Guk dudarik ez dugu. Beste hitz bat. Beraz, Lizarragak testamentu berria Bastidan itzuli zuen, beraz, Nafarroa berean, baina bera lapurtarazen, beraz, ikusten da ordukoz muga guti zegoela, Lapurdi eta Nafarroa berearen artean. Eta gaur, mugarik bat ere ez dago, batetik bestera pasatzen zara, oharkabean. Eta halaber, Nafarroa beherea eta Zuberora. Emeki pasatzen zara. Nio mugarik ez duzu ikusten, Donapaleutik, Maulera, etortzen zarela. Eta horrekin eran nahi dut, iparralde guzia bat dela. Eta iparralde guzia Nafarra dela sakonean. Nafarroa garaiarekin muga gehiago badu. Erliebean, ez beti, zen Nafarroa garaiak batzuetan bortua iparaldera pasatzen du. Adibidez Luzairen, baina eta alderantziz Nafarroa bereak muga pasatzen du Iratin adibidez. Irati guzia egoaldera dago. Beraz, Erliebean, bai, muga ahul bat, ez da Himalaiaan. Eta muga handiena politikoa da, naski, gure bi estatu handiek zatitu gaituztela. Baina gure euskalkiek muga eta mendia pasatzen dute. Gure soziologiak ere bai. Eta gure bozkatzeko manera eskuindarrak ere. Nahiago nuke bestelako izatea. Baina berdintzu bozkatzen dugu bi aldetako Nafarrek. Ara, eta behaz guazen aurrera, adiskidantzak eginez eta handituz, lokarriak eginez, apalki humilki, pertsonen artean, talde txikin artean, elkarten artean. Mai guzietan lan egin behar dugu, eta elkar lana
sustatu. Eta elkarlan horretan, hurbilketa bat izan badila, Euskal Herriko gaur hiru zati dira. Ofizialki hiru zati dira, hiru eskualde. Hiru erkidego, nahiz iparraldean erkidegorik ez dugu. Beraz, hurbilketa hori egin behar dugu. Behereko hurbilketa, teilatua jarri aurretik. Sakonean lan egin. Eta beti gure lan horren motorea euskara izan dira. Euskara dugu gure erregaia. Eta erregaia eta argia ere bai. Bidea argitzen diguna. Eta guri berotasuna eta beraz, indarra, energia ematen diguna. Beraz, gora beraz, Navarralde, naski, eta berriz eskera, gora euskara eta gora Nafarroa. Eta gero baita Joanari, bere emazteari beti berarikin, beren ondoan dagoen lore sortara. Bai, eskerra Joanari ere, gizon langile handirik ez dago emazteak gabe. Emazteari asko zor dio. Tendentzia segurtatzea gatik. Hori asko da, bizitzaren erdia da. Eta ideiak ematea gatik, eta adorea sustatzea gatik. Eta beti memento nekeetan, batzuten memento txarretan beti lagundu izan nau. Eta behaz gaur posten naiz, getakizun alai eta goxo honetan, bene aldean baitut. Montzonek bezala, Euskaldunen makila beti gora atxik dezagun. Eta hunek bere aldetik atxiki gaitzala. Erran nahi dut ere bai, eta erran eman nahi dizkiot eskerren beroenak, eskerrik beroenak Bitoriko udaletxeari, jende guztiari, mila esker guztiari, etortzaitik.